Ane pirata. Udako egun zoragarria da. Ane pirata eta Patakon txindokiko magalera joan dira, larraitzen dagoen parkean tirolinan ibiltzera. Bertan ezagutu dute Marta, Ukraniako neskatoa. Ane, kontuz! Ez altzuaz azkarregi! Hori azkarriru ditzen bazaizu, ikusiko duzu nire txanda altzean. Jufi! Tira Patakon, zu bezalako pirata zaharra eta horrela beldurtuta? Ez dakitegan egiten! Ez bazara hau sartzen, utziozu Martari salto egiten. Iufi! Zu Martaren aita izango zara. Ez, nik epa naiz. Marta Ukraniakoa da, Ivankif izeneko gune batekoa. Uda gure etxean pasatzen du. Oporretan etortzen zara Euskal Herrira? Eta zure familia? Nire familia Ukrainian geratzen da, ezin dugu denok etorri. Txernobilgo zentral nuklearretik oso gertu bizi dira. Oso ingurune kutsatua da eta Euskal Herrira aire garbi arnastera etortzen dira Marta eta bere herriko beste haur asko. Txernobilen gertatu zen aspaldi istripu nuklear larri hura, ez da? Ja 1986an, leherketa gertatu zen, eta ingurune guztiak kutsatu zuen erradioaktibitateak. Gu askoz beranduago jaio ginen, baina kutsaduraren ondorioak sufritzen segitzen dugu. Lurra kutsatuta dago, bertako baratzetatik jaten dute. Eta beraz, kutsatzen jarratzen dute. Denbora asko da hori, ondo pasatzeko denbora asko. Udan Euskal Herrira etortzen gara, kutsaduratik pixka bat ihes egiteko. Ederki pasatzen dugu uda hemen, osasuntxu janez eta erradioaktibitaterik urrun. Osasun mundu erakundearen arabera, adin txikikoek kutsatutako eremuetatik kanpo pasatzen duten hilabete bakoitzeko, beren bizitza itxaropena 12-18 hilabete bitartean luzatzen da. Azkenean gogoratu zareten irekin! Zuegitz eta pitz, eta negia burua utzi dut. Barkatu Patakon, oso gauza interesgarriak ari zitzaizkiran kontatzen Kepa eta Marta. Aze pirata baldarra! Gura ondo dago, baina lehen jaten ari zineten galleta paketea, no sartu duzue? Hemen daude galleta guztiak. Patakon gaixoa, kolpea hartuta eta gainera goseak bueltatuko da etxera. Marta berriz, indartxo eta vitaminaz beteta itzuliko da, bere gaietak eta Patakonena jan ondoren.